Kaixo, guk, Aurora, eta Martina gara. eta gaur jaiaren txokolatezko tarte egingo dugu. Hauek dira osagaiak. Lehenengo bi esneko bika. Gero Noel gaietak. Gero bi txokolatezko tabla. Gero ron edo koinak pizka bat. Hau opzionala da. Gero banana. Eta azkenengo birutak. Hauek dira materialak. Molde bat, kazuela bat, bol bat, eta koilara bat. Orain esneko 80 mililitro jarri behar dugu. Orain vitroceramikan esnea ipiniko dugu 7 graduz. Orain txokolatezko 300 gramu zatiko ditugu. Orain txokolatea esneara bota egin behar dugu. Orain txokolatea derretitu arte bueltak eman behar ditugu. Beste bol batean esneko 200 mililitro jarri behar dugu. Orain baso batean ronesko 30 mililitro botako ditugu. Gogoratu, hau opzionala da. Orain ron esnean ipiniko dugu. Orain gaieta bat hartu behar dugu, esnean bustitu eta moldean ipini. Orain txokolatea ipini behar dugu moldean. Horre. Orain gaietak berriro esnean busti, ipini moldean eta txokolatea bota. Errepikatu hau 5 aldiz. Orain jabetu dugu txokolateko basea eta oskailua ipiniko dugu. Orain platona moztuko dugu. Eta orain marrubiak. Orain tarta oskailutik aterako dugu. Orain tarta oskailutik aterako dugu. Orain tarta gozkailuan ipiniko dugu. Eta orain gozatu. Ze gozoa! 1, 2 y 3. Eta gora!